Kaixo eta ongi etorri guztiak, gaurko topaketa honetara, ikastolen elkarteak antolatutako topaketa honetara. Eta, ongi etorri hemen zaudeten hori, eta ongi etorri ere streaming bidez jarraituko duzuen guztioi, ezta? Bihar ekimenaren baitan, ikastolen elkarteak antolatutako piztu jakin mina topaketak ditugu honakoak, 3 saio egin dira aurreko egunetan, eta 4. izango da honakoa, topaketei itxiera emango diena gainera. Eskuartean dugun gaia, dakizuen moduan, euskal kurrikuluma da. 5 minutu eskatuko dizuet, pixkat bihar egitasmoa kokatzeko eta debatearen zergatia azaltzeko. Ikastolek iragan otsailaren 25ean aurkeztu zuten bihar endekalogoa. 11 oinarri jasotzen dira bertan, abia puntu nahi izan dutenak, premiazkotzat jotzen den eta eraikitzeko daukagun euskal kurrikulumaren inguruko debatea abiarazteko. Endekalogoan oinarrizko printzipioak, hezkuntzak landu beharreko baloreak eta hezkuntzaren antolaketa jasotzen dira. Herri gisa eragiten digun gaia da zalantzarik gabe, euskal hezkuntza sistema propio eta bateraturik ezean bestelako gaitegiak gailentzen dira eta gure realitatetik kanpo dauden begiradak nagusitzen dira. Gaiak zalantzarik gabe, hausnarketa sakona eta zabala eskatzen du, pausatua eta eragile guztien parte hartzearekin egitea. Bestela esan da, gizarte osora zabaldu beharreko debatea daunakoa. Urteetako eskarmentua badaukagu herri honetan, non gauden eta nora joan nahi dugun hausnartu behar dugu orain. Eta ahalegin horretan, kokatu behar dira, piztu jakin mina topaketa hauek. Elkarrizketa hori eraikitzen hasteko borondatearekin aurkeztu da bihar endekalogoa eta antolatu dira topaketa hauek. Hain zuzen ere, adituen ekarpenak jasotzeko antolatu da 4. eta azken saio hau. Hori da gaurko saioaren helburua beraz, eta beraien ekarpenak jasotzeko elkartu ditugu gaur gurean, gaurko hizlariak, aurkeztu egingo dizkizuek banan-banan, alde batetik Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi Pol Bilbao, ongi etorri, Euskal Herriko Unibertsitatetik Gurutze Eskudia Arteaga eta Mondragon Unibertsitatetik Eneko Bidegain. Urrenkera horretan hartuko dute hitza eta 15 minutuko tartea izango dute besteak beste bihar endekalogoa zer iruditzen zaien, auziaren inguruan ze diagnostiko egiten duten eta etorkizunera begirako bidea nondik ikusten duten azaltzeko. Ez dugu zalantzarik, ekarpen aberasgarriak izango direla eta abia puntua egiteko dugun debate hau egin ahal izateko eta eraikitzeko. Horiek esan da, eta besterik gabe, gehiegi luzatu gabe, Pol Bilbao hori egingo dio sarrera, pixkat zure ez duzu sarrerarik edo aurkezpenik behar, baino egingo du txikitxo bat, ezta? Euskal Filologian lizentziaduna, lotura handia izan duzu Euskalgintzarekin beti, hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria izan zara, eta 2010etik Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia. Ardura horren ondorioz, Europako hizkuntza berdintasunerako sarearen lehendakari ordeare bazara, eta zure hitzaldian, aurreratuko dut pixka bat, ikasleen hizkuntza gaitasunen eta hizkuntza jarrerei buruz arituko zara, baita ere egungo inertziei aurre egin beharraz, hizkuntza politikei buruz, edota hizkuntza politiketan eragiteko adostasunei buruz. Zurea da hitza, Pol. Ados, eskerrik asko, lehenik eta behin nola ez, eskerrak Euskal Herriko Ikastolen Elkarteari gonbidatzeagatik. Eta eskerrak emateaz gain, zorionak. Iruditzen zait, endekalago horretan eta 11 puntutan neko argi geratzen dela zein den gure hezkuntza sistemak, eta horre izkilarriz idatzita dago, eta uste hori ere azimarratu behar dela, zein den gure etorkizuneko hezkuntza sistemak izan beharko lituzken ezagarriak, bere egin beharko lituzken balioak, zein izan beharko lukeen antolaketa eredua, eta egia da, eduki horiei jarraitu ezkero, ez dakat inolako zarentzarik benetako iraluketa bat eman daitekela hezkuntza sisteman. Hemen debideko naz fitxekin, bestela ezagutzen hautene badakite gehiagi luzatu naitekela, eta esan duzu bezala neko nuke 15 minutu hauetan gutxienez, eta gian kezkak izango dira, megeru bitzezezki kezka horiek baliagarriak izan daitezkela, ez? Kurrikulum hori definitzeko, eta beti ere, hori ere aldezarretik esan nahiko nuke, eskaela ezer berria sortzen ari, eta Euskal Herriko ikastolak dira horren adirazle, badagola kurrikulum bat, alegia lanketa bat egiten ari dela kontua da ber nola egingo diegun aurre etorkizuneko erronkei.
Esan bezala, gainera hori badator, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, bueno, ez dakigu lege berri bat egongo den, badaiteke lege berri bat izatea orduan, bueno, pues eztabaida hor kokatu beharko genuke, ea behingoz, bueno, gero ikusiko genuke nola zabal daiteken Euskal Herri osoa, baina ea behingoz, hemengo administrazioetan halako postu gogor bat egotea gure Euskal Herriko kurrikulumaren alde. Hemen ikastoen elkartearen ekimen batean esatea, bueno, hezkuntza zer den, hezkuntza bateak, hezkuntzak gizarte batean zer suposatzen duen, bueno, pues elaka logika handirik, baina nik bai esan beharko nuke hezkuntzak zenolako funtzioa jokatzen duen hizkuntza baten normalizazio prozesua. Hau badakit askotan esango dara hitzaldian zehar, nik uste dut kontziente izan behar dugula hizkuntza gutxitu baten normalizazio prozesu batez ari garela eta beraz euskal kurrikuluma egoera gutxituan dagoen hizkuntza baten kurrikulumaz ari garela. Hortaz, gu badakigu, hizkuntza batek zer eragina dakan hizkuntza baten normalizazio prozesuan, eta hizkuntza baten normalizazio prozesuan gaur behar ditugu hiztunak, behar ditugu hiztun horiek hizkuntza erabiltzeko espazioak, eta behar ditugu tresnak. Eta nola ez, hiztun horiek hiru iturritatik etortzen zaizkigu. Transmisioaren bidez, helduek erabakitzen dutelako hizkuntza hori ikastea, baina garrantzitsuena eta gure hizkuntzaren normalizazio prozesuan ikusi dugu hiztun berri horiek nagusiki hezkuntzatik etortzen zaizkigula. Egia dago badakagula kontzepzio hori, baina askotan kontzepzio ez dagoela zabalduta gizartean, baina aldiz, hizkuntza hegemonikoaren aldekoek badakite ze garrantzia duen hezkuntzak hizkuntza baten normalizazio prozesuan. Hori ikusi dugu, berriki, lehen egon gara kanpoan hitz egiten, bueno, pues Frantziako konstituzio, kontseilu konstituziogileak halako erabakiak argitaratzen dituenean, kontziente delako, bueno, beharentzat hizkuntza gutxituen irakaskuntza, berak mehatxu bezala ikusten du, baina badaki horrek eragina izan ezakela status quoan. Hori ere hegoaldean ikusi dugu, alegia katalanarekin ikusi dugu, alegia Kataluniako justizia auzitegi nagusia gai izan da, inkluso kurrikulumaz hitz egiteko. Alegia kurrikulumari buruzko epaiez hitz egiteko. Orduan, nik uste dut serioski hartu behar dela behingoz herri honetan hezkuntzak zenolako karpena egin behar dion hizkuntzaren normalizazio prozesuari. Zergatik, oraindik eta Euskal Herri osoan oraindik milaka herritar, milaka gaztek ez dutelako euskararen gaitasun egokia eskuratzen derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean. Nik uste dut horren kontzientziare izan behar dugula. Askotan esaten da hezkuntzaz ari garenean, kurrikulumaz ari garenean, azkenean ez garela zeo zer neutroa zari, ez da? Ez dago hezkuntza neutro bat, ez da neutrala, ez da objektiboa. Eta nik uste dut hori ere baliatu behar dugula, gure kurrikuluma definitzen dugunean, etorkizuneko gazte horiek ze balore, ze printzipio eta bar izan behar duten hizkuntzari dagokionoz ere, zenolako balore, zenolako printzipio, zenolako kompetentzia izan beharko dituztela. Izan daitekelako hor akatsa gure kurrikulumean bakarrik zehaztea irteera profil bezala ikasleek delako hizkuntza gaitasuna izan behar dutela, gure kasuan euskeraz. Eta nik uste dut, askotan, zabaldu izan diren kurrikulum batzuetan, hor jarri dela azpimarra bakarrik. Ez ikasleek, irteera profila esan dadila, hizkuntza gaitasun egokia dakatela hizkuntza ofizialetan. Nik uste dut, eta berriz ere, azpimarra jarri nahi dut, hizkuntza gutxitu baten bueltan ari garenean hori ezin dela nahikoa izan. Hortaz, hau sarrera bezala, nire hitzartze hau egituratzeko, badakit askotan erabiltzen dela, Maialen Lujanbiok 2009ko txapelketan esaten zuen herri hau sortzen jarri dezagun euskaratik eta euskaraz. Eta nik ere iruditzen zait, euskal kurrikulumaz ari garenean bihar horiek hartu behar ditugula kontuan. Euskaraz eta euskaratik. Eta segatik esate dut hori, euskaraz, esan bezala, badakagula kezka bat, nik uste badagola kezka orokortu bat, hizkuntza gaitasunei dagokienez, badakagu kezka bat, zenolako euskara gaitasuna eskuratzen duten gure gaztetxoek derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean, eta nik uste dut horri erantzun egin behar zaiola. Bere garaian, kontseiluan Euskal Herriko ikastola daude, badago IGE, badaude Gestabo eskolak, badago ikasi, badago sortzen, proposamen zehatz bat egin zuten,
eskarmentuan oinarritutako proposamen bat, benetan gaitasunei dagokienez, borondate egon ezkero, zein izan beharko lukeen gure hezkuntza sistemak izan beharko lukeen eredua bermatzeko derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean gure ikasleek gaitasun egokia dakatela euskaraz. Ezta, hori egin genuen proposamena, ikare euskalean hitzak, horregatik hori ez da berez kontseiluan proposamena, hori hezkuntzako eragile nagusienen proposamena izan zen, eta horrek ere izan zuen bere deklinazioak, ezta, bai erabira eragotzeko estrategiei begira, eta bar. Noski, eta horre ere jasotzen da, endekalogoan, azkenan murgiltze eredu orokortu bat defendatzen dugu, non eleaniztasunaren bidean euskalduntzea izango dela oinarri, eta gero ikaste bakoitzak egingo duen bere hizkuntza proiektua, ezta? Eta hor, guia proposamenen guzu egiten genuen, zein izan beharko lukeen denbora batze proposamena, ebaluazioa zenolakoa izan zen, eta hor bazen printzipioa, eta hori ere bada, eta parkatuko idazue, askotan kezkekin etortzen da zelako, baina iruditzen zait, etorkizunarekitzeko kezkak izan behar ditugula biapuntu. Guk horre aldarrikatzen genuen, gutxiago duenari gehiago behar zaiola. Hori gizartean eta balore sozialetan, hori da printzipio bat, ez? Eta hezkuntzan ere bai. Eta zergatik esate dut hau, gu badakigu, gure euskarak egoera desberdina bizi dituela, gure ikastetxeetara etortzen diren aurrek, txikiek, badatozela testu inguru soziolinguistiko eta demolinguistiko desberdinetatik, eta diskriminatzailea litzateke ikasle batek soziolinguistikoki edo demolinguistikoki ahulago datorren bide eremu batetik bat dator horri ikasle horri gutxiago eskaintzea. Gaur egun ikustu badagoela kezka bat, eta kezka hori geratu gehiago areagotzen ari dela, nolabait kuestionari jartzen dalako, eredu ez ari garenean, ea bastidako herritar bati, eta orain egia da ea lotuko natzaio, hau eaen ari dalako zabaltzen mezu hau, ea barakaldoko ume bati, azpeitiko ume bati, edo bastidako ume bati, derrigorrezko hezkuntza amaitzen duenean, ea euskara gaitasun berdina eskatu behar zaion. Eta tristea da, nolabaiteko mezua zabaltzen ari dela ez egoera soziolinguistikoen arabera eskatu behar zaizkiola gaitasunak. Nik uste dut hori litzatekeela gizarte honetan egin genezakeen injustiziarik handiena eta benetan hor benetako diskriminazioa ongo litzatekeela ikasleekin. Iruditzen zait hori gainera iruzurra egitea litzatekeela. Alegia, sistemak egin behar duena gutxiago duen horri gehiago eman, gehiago eskaini, beharrezko baliabideak. Baina benetan kezka hauek hartzen dut, behin baino gehiagotan entzun diedalako agintari bati baino gehiagori, pues igual, hitz egiten dugunean, irtera profilez eta hezkuntza ikasleek, derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean, izan beharreko hezkuntza gaitasunaz, hori ari direlako auzitan jartzen. Orduan, uste dugu gure erronka, eta Euskal Herriako kurrikulum bat sortuko badugu, eta bertan irtera profil batzuk egoki behar baitugu, hor ezin dela berizkeriarik egon, ez hizkuntzai dagokionez, ez irakaslean jatorria dela eta, ez eta bere ingurune soziolinguistiko edo demolinguistika kontuan hartuta. Horre egia da, gehiagi luzatu nahi, esan bezala, iruditzen zaigu horre ere, denbora guztian kontziente izan behar dugula hizkuntza gutxitua dela. UESirekin egin genuen lanketa bat, horren inguruan, nola lotu hizkuntza eta jakintzarloa, alegia, iruditzen zaitor benetako hausnarketa egin behar dugula. Eta gero bestea, nik ez dut nahi, nire helburua ez da, kurrikulumaren helburua beste barik izan da dira ikasleek itera profila bat izan ez dela, nahi dut ikasle horiek hizkuntzaren erabiltzaile izatea. Lehengo premisaren gatik, hizkuntza gutxitu baten normalizazio prozesua zain zelako. Eta horre ere, iruditzen zait, bere garaian gure proposamena garatu genuenean, erabileran eragotzeko estrategiei ere garrantzia eman genien. Horre ere, baina horre ere, ez dezagun erreproduzitu gizartean gertatzen dena. Oain ezagutza erabilerei buruzko arrakala bat dago, eta azkenean euskalduna da euskararen egoeraren erantzulen nagusia. Alegia, elebakarrak antza ez da gainolako ordurarik hizkuntzen normalizazio dagokionez, eta denbora guztian euskaldunaren gainean gertatzen. Orduan gukor egiten genuen azterketa zan, guazen azertzera zeintzuk diren ikasleek erabiltzeko, euskal erabiltzeko, hor dituzten, hor egon daitezkeen faktoreak, dira norbanako faktoreak, dira harremanak eta barrekoak, eta horiei irtenbidea ematea. Horrekin esan nahi dut, ikastetxeari eta hezkuntza sistemari eta dalakoari,
dagokion, alegia, hezkuntza sistemak dagokion erantzuna duela. Baina ez dugula denbora guztian fokoa hor jarri behar. Badirela kanpoan beste elementu batzuk kontuan hartu beharrekoak. Eta horri iruditzen zait, bagatozela benetoko matazara. Nik lehen ere, solaskidekin kanpoan aipatu dut, ezta? Nik uste dut, kurrikuluma hitz egiten badugu, kurrikuluma eratu behar badugu, ezin dugula euskara modu aseptikoan, inolako testuinguru soziopolitikorik gabe kontuan hartu. Alegia, gu kontuan hartu behar dugu, bat, euskara hizkuntza gutxitua dela. Hizkuntza harremanak, botere harremanak direla. Euskara bi hizkuntza hegemoniko nagusiren mende dagoela. Nazioarteko hizkuntza hegemoniko baten mende dagoela. Euskaldunari bere eguneroko bizitzan hizkuntza eskubideak urratzen zaizkiola. Alegia, eta hori esaten modu katastrofistatik edo hemen ez dakagu zer egin, baizik eta kontzientzia hori izan behar dugu. Ezin dugu inolako kurrikulumik, inolako hizkuntza plangintzarik edatu, ez baditugu kanpo elementu horiek kontuan hartzen. Ez da bezala, benetan ez genituzke lortuko gure helburuak. Eta horregatik gu bete aldarrekot esan dugu, kurrikulumean ari garenean, ezin dugula bakarrik ikaslearen gaitasunari lotu. Alegia, ezin gatzaizkio bakarrik ikasleari gaitasunari lotu. Beste elementu horiek ere kontuan hartu beharko diela. Alegia, itzei beharko dugu kontzientziaz. Gu zer nahi ditugu? Ikasle euskaldunak, ikasle euskaldun aktiboak, ikasle euskaldun euskaltzaleak, gure perspektibatik, hizkuntzaren normalizazioaren perspektibatik, ez da nahikoa ikasle euskaldunak izatea. Azkenean, gure azken helburua, gure hizkuntzaren normalizazioa dela, Euskal Herria euskaraz bizitzea. Ezin dugun eginda gizartean dagoena erreproduzitu gure ikastetzean. Hortaz, esan bezala, guk uste dugu, gure helburua izan beharko lukela hizkuntza komunitatea sendotzeko behar ditugun herritar horiek lortzea, lortu hitza, ze gustatzen askotan hizkuntzaz badira gaela fabrika baten torloju ez, baina, perspektibo horretatik nik uste dut hori jarri behar dugu mugan. Eta hortaz hitz egin beharko dugu, nola lantzen dugun motivazio afektibo hizkuntzarekiko, eta bar. Baina errore handia litzateke, eta egia da, eta ez da mene urin egurtzearen, Sarriko ikastolen ordezkaren aurrean, ezagutzen dut pixka, eta bat hemen garatu diren proiektuak, eta badakit justo hori guztia gokatu daudela, baina errorea litzateke benetan kurrikulumean eta gure hizkuntzen trataeran euskara hizkuntza normal bezala tratatuko bagenu. Alegia, euskara gaztelania, bi hizkuntza dira ofizialak, hortaz modu berean tratatu behar dira. Eta gero badakagu, partikularra eta globala, ez da? Horrek ere badakar hizkuntza aniztasunari buruzko trataera berezitu bat egitea, baina horre tentuz jokatu behar dugu, ez? Horrik uste duelako, badirela tendentzia batzuk, ez? Nolabait, eleaniztasunaren diskurtsoa parametro desegokietara eramaten dituen. Ez da, azkenean hizkuntza hegemonikoa bihurtzen dute integrazio hizkuntza. Hori izango ez teke laburki euskaraz. Esan dut, Maialen Lujambio esaten zuela euskaraz eta euskaratik. Eta guze ulertzen dugu euskaratik. Ulertzen dugu hizkuntza da herria, hori beti izan dugu, hizkuntza ardazten du herria, baina hizkuntza herria behar du. Alegia, hizkuntza batek behar du bere lurgune naturala. Eta gure hizkuntzaren lurgune naturala Euskal Herria da. Aitortzen dugu badagoela bere ezaugarri soziokulturalak dituen 7 herrialdetako lurgune bat non hori den euskararen herria. Eta iruditzen zaigu erreferente soziohistoriko hori ere kokatu behar dela kurrikulumean. Alegia, guk euskal kurrikuluma euskaratik sortzea, ulertzen dugu hori egingo dugula baldin eta euskararen herria ardatz edo referente duen zera bat baldin bada. Horrek ez esan nahi, errealitatea gu badakigu gure lurgune hori, gure errealitate hori bi estatutan banatuta dagoela, gu badakigu estatu batean bi autonomia erkidego dagoela, alegia guk ez diogu guko egiten gaur egun bizi dugun banaketa soziopolitikoari, egia ere bada, banaketa soziopolitiko horiek dira gizarteak eragindakoak, ez dakigu hemendik eta urtera Euskal Herria bat izango den, edo Araba eta Arrioz elkarrekin egongo diren, alegia hori ere ez dakigu, baina gu badakiguna da gure hizkuntzaren lurgunea zein den. Eta horrezegatik horrek zentralitatea hartu beharko luke. Eta horrek esan nahi du,
zain dut, ja, ikaskuntzai dagokionez, pues mailaz maila eta edukietan erreferentzio horiek kontuan hartu behar direla. Eta euskaratik esaten dugunean, bigarren adarra esango izteke, kultura. Nik orain dela 5 urte, proiektu bat kudeatu behar izan genuen kontseiluan, eta hor, Europako 30 hizkuntza gutxituko eragileekin ibili ginen, zehazten hizkuntza eskubidea armatzeko protokola. Eta bazan, asko, harritu egin duen elementua, eta hizkuntza komunitate gutxituek, eta noski geuk ere bai, zenolako garrantzia ematen zioten hezkuntzan norberaren hizkuntzaren, norberaren kulturaren transmisioari. Berez, hori izan hizkuntza eskubidea armatzeko protokoloa. Eta lehen uste dut, gurean ere horrek hartu behar duela zentralitatea. Behin, hementak eta apuntatuta, Lorea Gerra irakurri nion, eta gustatu zitzaidan, berak esaten zuen, hezkuntza sistema euskal kulturaren sozializazio gune importantea dela. Gaztetxoak esteko, zenberonaldien arteko transmisioa eragiteko bezalase, bertatik igarotzen baitira, euskal kulturgintzaren etorkizun hurbileko sortzaileak, herritarrak eta kontsumitzaileak. Eta egia da, etorkizuneko ez bakarrik euskal kulturaren kontsumitzaileak, sortzaileak hor ditugu. Ordan, hoienkin ere transmisio lan bat egin beharko da, hortik etorriko zaizkigu neurri handi batean etorkizuneko sortzaileak. Eta ja, amaituko dut, esan dut horregatik garri ditut txartelak arainago ibiltzeko. Eta azkena, zaigut esan dut euskaratik eta euskaraz, baina bertz horretan Maianek esten zuen herri hau sortzen jarrai dezagun. Eta esaldi hori esmarraten dut. Ni hemen ez nator, esatera, ekin diezaiogun egiteari edo az gaitezen. Ez dugulako hasi behar. Hemen badagola eskarmentua, bere gara, jantuzut atzo ere izpide izan zela, Euskal Herriko ikastolak eta beste elkarte batzuek, hor kurrikulumen astapena egin zanean, alegia egia da, eskaela zerotik abiatzen. Baina egia ere bada baditugula kezkak. Lehen aipatu dut, ze kezkak ditugun euskara gaitasunarekin, eta gero horrek zenolako eragina dakan erabiletan. Lehen egon gara kanpoan hitz egiten, eta nik kezkaz bizi dut, gaur egun ikasleek hurbilago sentitzen dutela Madril Baiona baino, edo Euskal Balade gure historian izan duten garrantziaz ez dakatela horren kontzientziarik. Kezkaz bizi dugu, askotan ez, matematikako buruketetan, trenak doaz Madriletik Valladolidera edo Bordeletik Parisera, baina ez dago Bilbotik Baionara doan autobusik. Edo kezkaz bizi dugu askotan, ikasleak gazteaz edo frantsesez entzuten ditugunean, azkenean prestigioa den hizkuntza prestigioa den hizkuntza horiek direlako. Hala ere, eta hori ere esamartzen dut, hori ezin diogu une oro ikastetxeari egotzi. Nik uste dut, gizartean dauden hainbat inertzien ondorioare bada. Gaur egun, gure instituzioetan, zuke ardura nagusiak izan ditzakezu euskalduna izan gabe, gure, kasu honetan, EAen telebista publikoan, hainbat lehiaketetan zalantzan duzu EA Tele5 edo Antena 3D, saltzen zaigu Basque Country marka bat, hiru lurralderen ordezkari, Kantabria Rioja ja azkenean bihurtuko ditugu gure herriaren parte, eta nola ez, euskari ez zaio lehentasunik ematen. Ordan, zaidut, igual kontseiluan beti koska bat gora egiten dugulako, ez? Hor ere inertzioek apurtu behar dira. Orduan, esan dakoa, eta honekin ez datorez etxipenetik, nik uste dut urratzak egin direla, nik uste dut ikastolek egin duten urratza endekalogoarekin, eta gutxienez, eztabaida maigaineratzekin, eta benetan hemen behar dugula euskal hezkuntza sistema bat non, euskal agintzatik hitz egin da, euskara ardatz izango duen, eta euskaren lurgune naturala izango duen bere referente, nik uste dut hori, naiz eta baina arte praxiaren bidez egin den, oso garrantzitsu duela eztabaida hori mahai gainean jartzea. Gure aldetik ere, guari gara, ardatzoiek kontuan hartuta ere, bai ezagutza unibertsalizazioa, bai irabira erosoeko espazioak, saiatzen ari gara, hainbat eraginekin, adostasun batzuk lortzen ditugun, benetan politikoki eragiteko. Orduan, oain da momentua, nik uste du, plaza hauek ere interesgarriak diela eztabaidak plazaratzeko, berriz ere mila esker gonbidatzeagatik, eta seguramente ez dakat erlojuri baina pasatu naz, eta gaurtik da bihar, bai hori da, nik uste dut hori da azkenean elelo, gaurtik da bihar ez dugu ez eraikiko, atzotik hasi ginen eraikitzen, eta eraikitzen jarraitu behar dugu. Eskerrik asko. Mila esker, Pol. Gako interesgarri batzuk utzi ditu mahai gainean, bukaeran akaso egongo da tartetxo bat
bateratzeko edo elkarre iritziak trukatzeko. Orain txanda gurutzerena da eta gurutze aurkeztuko dut, Gurutze Ezkudi Arteaga, hainbat ikerketa eta ikergai eta argitalpen egindakoa, pedagogian doktorea da eta Euskal Herriko Unibertsitateko hezkuntza ikasketa saileko irakaslea. Hain zuzen ere, hezkuntza teoria eta erakunde garaikideen historiako irakasle titularra. Bilboko Hezkuntza Fakultatean. Zure hitzaldiaren izenburua etorkizunik ote dugu, 21. mendearen aurrean itxaropenaren esperantzan, horixe da izenburua. Hainbat galderari erantzuna ematen saiatuko zara, zer lortu dugu, zertan ari gara, zer dugu eta zer falta dugu, norantzagoaz eta zein da 21. mendeko iraultza berria, galdera asko zure txanda Gurutze. Eskerrik asko. Eskerrak ikastolen elkarteari. Hemen aipatuko ditudan ideiak eta datuak garaian ikertaldeko kideen ikerketetatik eta batez ere Begoña Bilbao eta Karmele Perez Urrazaren nirekin batera 3 ari gara ikertaldean da hoien lanak ere plazaratzen ditut, beraz euren izena aipatu behar dut. Galdera asko egin ditut, erantzunak ez dakite inbeste diran. Ikuspegi oso orokor bat egingo dut, oso labur, beraz, datu asko bertan geldituko dira. Nondik gatoz? Nik uste dut gaiari eusteko, argi eduki behar dugula, 20. mendea izan dela ardatz bat gure historian, hain zuzen, iraultza industriala garatzen dalako, eta estatu nazioaren antolaketa ematen dalako. Frantzian pixkat lehenago, Espainian beranduago, baina ez gara sartuko horretan. Horrek ekarri du alfabetatze universal bat, hau da, mundu guztia alfabetatu da, gaztelaniaz edo frantsesez, eta zati baten hasiko gara euskeraz alfabetatzen. Derrigorrezko eskola daukagu, 20. mendean, eta horrek ekarri dau, kurrikulum hegemonikoaren bidez, identitate nazional bat eraiki dugula, frantsesa edo espainola, eta hizkuntza eta kultura hegemonikoan hezi gaituela, kurrikulumak irakatzita. Euskaldunok zer egin dugu? Euskal nazioaren aldarrikapena egiten da, 2 epe desberdinduko ditut, bat da 1885 lehenengo nazionalismotik, eta 2. nazionalismo bat 1950-60-tik aurrera. 2 epe horrek segida bat dira, nire ustez, edo irakurketak daude, baina egin daiteke segida bat hor batez ere hezkuntza partetik. Argi dago lehenengo nazionalismotik, aranismotik, eta oso ezaugarri berezi batzuk daude, baina garaikoak, kurrikuluma aldarrikatuko da, euskararen irakaskuntzarekin batera eta euskara batuarekin batera. Aranak berak plazaratuko du euskara batu eredu bat. Beraz, ez da berria gero 60an etorriko dana. Hortik esango dugu lehen ikastola edo euskal ikastetxea Azkue berak sortuko dau Bilbon 1886an. Gero ez da asko lusatuko, gero Muñoa dator Donostian, badago solako esperientzia batzuk. Eta 1918an, Oñatiko Kongresoan, hor aldarrikatuko da, lehen aldiz, eta Europan oso aintzindariak dira, irakaskuntza elebiduna. Eta euren artean Adelina Mendez de la Torre. Asturiasetik etorritako maestra bat, Bilbon sartuko dana, baina oso argia izan zena gai honetan. Hori esan da, esango dugu, gero, loraldi bat egongo dela, ikastolak sortzen dira eta antolatzen dira indar guztiarekin. Batez ere Bizkaialdean, eta Gipuzkoan bebai, Errepublika garaian. Eta horretarako 18an ja aurrikusten da, hainben material sortu behar dela, euskal kurrikuluma, euskarazko kurrikuluma garatzeko, euskeraz eta euskal pentsamentu, euskal nortasuna landuz. Hau da, nik esaten dodana da, nazio reprodukzioa argi zeukatela. Formulazioetan.
Gerri etorriko da, 37an hau amaitzen da, baina honen hasie barriro piztuko da, 50, hamarkadatan etxe eskolen bidez. Zipitria, baina badagoz beste batzuk, Maria Angeles Bilbao-Bilbon, eta, en fin, hor, txampiñoiak, ez da, pixkanaka sortzen hasiak dira. Erresistentzian egiten dan bide bata, guztiz klandestinoak dira. Baina hortxe berreskuratzen da barriro arie, euskaraz eta euskal kultura irakasteko gaztiei. Eta zentzu horretan hori gero loratuko da ikastolen movimentuan, 70. urtetik aurrera, Ley General de Educación horrek ja bidea irekitzen du pixkat, eta hori ja indartuko dira ikastolak, kooperatibak, eta hortik adar sendo bat eraikiko da. Argi zeukaten garaiontako ikastolek euskal kurrikuluma zala ardatza, euskaraz, jakina. Ez dago euskal kurrikulumik euskaraz bada. Beraz, alkarregaz doaz. Ez dauelako hizkuntza bat kulturarik gabe. Baina ez da kulturarik gabe bakarrik, kultura hori eta hizkuntza hori komunikaziorako darabilen herririk gabe ez dago. Beraz, hiru zutabe, hiru elkarreragile zinbesteko ditugu hor. Beraz, horren erreprodukzioa bideratzeko bide hori egiten da erresistentzi, nik esaten dut erresistentzi lerro baten, hain zuzen eskola nazionala daukagulako bai Frantzian eta bai Espainian modu paraleloan. Eta eskola nazionalean espainolez ikasten da. 70 aurrera, transizioan sartuta, hor eredu elebiduna indartuko da, borondatezkoa da, eta jarraitzen dugu borondatezkoa izaten. Esan nahi dut, gaur egun bere, de eredua borondatezkoa da. Gu euskalduna gara, bai edo ez, nahi badugu. Espainolak izango gara derrigorrez. Derrigorrez. Eta frantzesak, hori molak edo zuen da, molak legeak argi utzi digu, ez? Frantzesak izango dira, euskaldunak ikusiko. Beraz, uste realidadea hor dagoela. Hortik abiatuta, esan geinke, guk ikerketetan kurrikulumaren muina non zegoen bilatu nahi genduan, eta hiru tesi egin genituen honetaz, orduan egin genduena zan testu liburuak hartu, eskolan material erabiliena sana eta dana, gaur egun, oraindik ere, nahiz eta proiektok eta lan egiten hasi garan, da beste metodologia batzuetan, baina, testu liburuak oraindik indarra handia dauka. Eta testu liburuak egingo dauena da, kurrikuluma garatu. Hau da, legeak ezartzen dauen gutxieneko hori, egiten dau, hautatu, eta eskolara eroan. Eta irakasleak ez dauka hori irakatzi baino. Ez dauka beste lanik, kendu egiten dio lan handia irakasleari. Eta testu liburuak, badakigu, hor badagoz bi lerro, labur esateko, honek badauka luze esateko moduan, baina bi lerro, batetik, esan dut, 18tik hasite, badauela hor, 2000 urtera arte, eta gero bebai, baina 1980 hor nik uste dut aipatzekoa dela, eta gero aipatuko dut. Orduan, ordura arte material asko egingo da, eta euskal ikuspegitik egina. Eta nik uste dut hor loraldi bat daukagula kurrikulumean. Bai ikastoletarako, baina baita beste de ereduetarako, naiz eta beste sare batzuetako eskolak izan. Gertatuko dana da, 80ean LOCSE legea ezarriko duela Espainiako estaduak, eta LOCSE legeak ekarriko dauena da kurrikulumaren definizioa. Orduntxe hasiko gara kurrikulum hitza erabiltzen. Eta hor argi gelditzen dana da, oso lege aurrerakoia da garairako eta zabala, baina hor argi ikusten dana da
Espainiak egingo dauela autonomien estadua benetan onartu eta autonomiak antolatu. Eta hor eten bat dago. 80etik aurrera, testu liburuak egiten dituzten argitaletxe gehienak kanpotarrak dira, estatalak dira, eta itzulpenean oinarritzen dira. Bertakoak ordea, sormena, hau da, materiala sortu, euskera sortu dabe. Ez, oraindik aurrera, gehienak, badago elkar, baina oso ekonomikoki oso indar txikiarekin bestekin konparazioan. Santillana bat, anaia bat, horrek oso indartzuak dira. Da, horrekingo da bena da, Espainiako kurrikuluma hartu, irakurri, azken batean materiala estadu mailakoa da, egingo da bena da, itzuli, eta asko jota, 5-3 o 5-6 horri sartu, esanaz, Euskal Herriko historia, Euskal Herriko geografia, Euskal Herriko ez dakizar. Edo, bademagun, Euskadi 18. mendean. Eta bi horritan garbi dauka. Beraz, zer gertatzen da hor? Euskeraz ikasten jarraitzen dute gure ikasleek, baina kurrikuluma ez hemengoa. Oinarrizko kurrikuluma itzulia da eta kanpokoa da. Kanpokoa edo inun kokatu gabekoa, baina askotan kokatu gabeko toki bat, ez da inora, hegemoniko bihurtzen da. Azken batean euren diskurso hegemoniko, boteretik datorren diskursa indartzen da. Eta hori neurtua daukagu 2010 arte. Orduan, esan geinkena da, euskal kurrikuluma nik ez dut esaten ikastoletan, edo eskola publiko batzuetan ez den garatuko. Baina modu, parzialean, ezin da sare osoa edo eskola guztiak bardin ez dute garatuko, batzuk nahi izango dute, beste batzuk ez. Ja, zentroaren borondatearen inguruan kokatuko da garapen hori, eta hor, desberdintasunak handiak dira. Ez nazartuko gehiago horrekin, gero horrek ekarriko dau, kurrikuluma Madrilen aipatzen da, gero egokitzapena autonomian egiten da Euskadin eta Nafarroan. Euskadikoa lehenengo egokitzapena, nik uste dut lehenengo egokitzapenean, etzela jente asko Euskal mundutik edo Euskal nazio ikuspegitik sartu hori egiten. Eta gerora etorriko da Euskal kurrikulumaren aldarrikapena. Eta hor beste 3-4 produktu daukagu eta beste 3-4 eztabaida. Ez nazena sartuko, baina badira gauzak esateko. Eta horrekin batera baita 1982an edo da eskola publikoaren legea. Horrek ere izugarrizko arrakala sortuko du Euskal irakaskuntzaren ibilbide horretan. Ze ordura arte ikastola izan bazen Euskal Eskola Nazionalaren eredua, eta oso aurrerakoia, batez ere metodologietan oso aurrerakoiak ziren, demagun 1970etik 1975 saioka produktua ataratzen da, eta saioka produktua proiektok aiten da lan. Gaur zer gabiz egiten, hoxe aldarrikatzen gabiz, proiektuka. 70ean ja saiokak berak proposatzen zuen. Beraz, metodologikoki beti aintzindari. Eta emaitzetan bebai, orain esango dut, baina emaitzetan bere aintzindari izan da. Baina ez dauka nazionaltasun oso baten zera, ez da? Zer zaten da? Indarra. Gaur egun, zer daukagu? Gaur egun daukagu, batetik, 21. mendean gaude, nik uste dut 20. mendearen hasieran geunden antzera, batetik iraultza berri bat daukagu, digitala, eta ikusentzunezkoa. Gaur egun, ja ez da balio ondo irakurtzen jakitea. Ez, ondo ulertu behar dira irudiak, ondo ulertu behar da, zelan da erabili behar dan
aparatoa. Eta zelan, pentsamentua zelan antolatu. Ze, ahoskotasunean oinarritutako persona batek, ez da burua bardin antolatzen, idatzikoan oinarritzen den persona batek egiten daun moduan, ez? Zergaitik, berez, ezagutza buruan metatzen duzu. Irakurtzera doanak, badaki papelean, liburuan, nun dagoan errekurso hori. Eta digitalizazioarekin batera, oraindik ere gutxiago. Jakin behar da, nora joan, Googlera. Karo, hemen, eta ja, apur bat, amaitzeko zertzela batzuk emango ditut, nora, digitalizazioaren bidez, lortuko duguna da, esate baterako testu liburu digitalak, ez? Testu liburu digitalak indarrez sartzen hasiak dira. Eskoletan, argitaletxe indartzuenak, ja sartzen daben produktua, tablet bat, edolako aparato bat, eta ikasle guztientzat, eta ondo garesti ganera, ondo garesti, eta egiten ari direna da, papelean zeukaten produkto bera, digitalean saldu. Baina, eta hori ez da testu liburu digital bat. Baina, horretara joan da, hemendik aurrera, sarea nola erabiliko dugun, eta zein eduki egongo dan sare horretan ikasteko, horrek baldintzatuko dau ikasketa prozesua. Ze, karo, zuk espadakizu gauza bat, eta Googlera basoaz, Googleen datorrena emongo duzu ontzat. Txarto badau, egongo da, baina aixe emongo duzu ontzat. Lehen testu liburu, paperezko testu liburuaz egiten genduena. Beraz, kontuz honegaz, digitalizazioak ekarriko ditu hainbat arazo bebai. Eta horren arira be, hausnarketak egin beharko dira, eta bideak zabaldu beharko dira. Beraz, 21. mende honen atarian gaudela, iraultza digitalari buruzko eta ikusentzunezkoei buruzko alfabetatze prozesu berriak egireki behar ditugu. Lehen, 20. mendean irakurtzen da idazten ikasi genduen moduan, orain alfabetatze honek ezinbestekoak izango dira. Gero hor badago, zuk aipatu duzu, mundiala eta lokala eta globala edo, mundiala edo. Hor identidadeen afera, non kokatzen garan, zer gara gu? Euskaldunak gara, euskotarrak gara, euskaldun espainola gara, euskaldun frantzesak gara. Hori argitu beharko dugu. Nik ez daukat erantzunik, ez da. Argi dago, etorkizuneko, 21. mendeko etorkizun horretan, kurrikulumeko ardatzik garrantzitsuena, edo garrantzitsuenetarikoa, zientzia eta teknika izango dela. Ezagutza horretan. Ezagutzak zientifikoak eta teknikoak ezinbestekoak izango dira. Eta hain zuzen, iraultza, izugarrizko iraultza tekniko bat datorrelako, bidean dago, eta horrekin jendeak hortik jango da, horringo du lan, ez? Orduan, hori landuko da. Baina nire galdera da, eta zer gertatuko da giza eta gizarte zientziekin? Batez ere giza zientziekin. Giza zientziak pentsatzeko balio dabe. Baina gaur egun pentsatzea ez omen da modan. Mango digute. Eta ikusten da zenbait joeretan, ikasleak ez dutela zalantzan jartzen, ez dago, ez dakit esan espiritu kritikorik, ezin da orokortu, baina orokorrean joera bat ikusten da, eta gero politikan be ikusten dira zelako ideologiak indartzen ari diran da. Hor, nik uste dut hausnarketa sakon bat egin behar dela. Eta arte ederretan bere, nik uste dut, ikasketa, kurrikulumak egin beharko leukela leku handiago bat. Gardnerren inteligentzia anitzetatik abiatuta, eta Golemanen ekarpenetatik ere abiatuta. Eta ez dakitan ez, zelan nabilen denporaldetik, idea bat, dobi? Bai. Bueno,
oso harin, dena ez dut esan, bai, bidea, bat. Lonloe daukagu orain, lege berri bat, eta lege berri honek ekarriko ditu, edo badago ja, bi ekarpenekin. Bat, ikaslearen profila aldatu egingo da, zergatik Espainiak badaukalako eskola uste goiztiarraren eunekoa oso altua, Europako azkena da, eta hortik 16an dago, eta Europa bataz beste 10ean dago. Euskadin 6,5ean gaude, oso ondo. Horregatik esan dut lehen, irakaskuntza ez daukagula gaizki. Ez gaude txarto, baina behar bada begiratu behar dugu gehiago gurera, ez? Zer garangu eta zelan erreproduzidu Euskaldun hori, ez? Euskaldun kultura izate hori. Eta bigarren idea da, orain ez daukagu seme-alabarik, oso gutxi. Etorkinak baditugu, hainbat etorkin. 20. mende osoan etorkinak hartzen ibili gara. Eta orain bere jarraitzen dugu. Etorkinak euskaldunak izango dira, eskolan ikasiko dute. Euskotarrak izango dira. Euskotar zentzu erreproduzio kulturalean nabil, Euskotarrak izango dira. Ala zer izango dira. Hor, beste hausnarketa sakona daukagu. Eta, azkenean nik uste dut komunikatu behar dugula ilusioa, euskaldun izateagaitik, ilusioa euskotar izateagaitik, pertenentzia sentimentu hori, kidetasun hori oso garrantzitsua da, eta uste dut hori zabaldu egin beharko gendukela gure artean. Zenik ikusten dodana da, neurri baten, eta gazte batzuen artean, euskaraz egiten dutela egin behar dalako, ikasi behar dalako, lanerako, baina euren kidetasun hori, euren ilusio hori ez dago euskal munduan, eta behar bada lotzatu bere egiten dira. Horren kide iseteagaz. Orduan, euskaraz badakit, egingo dut nahi dudanean, baina nire bizi modu, egingo dut guroten moduen. Eta guroten moduen da, gaztelaniaz. Edo frantzesez, suposatzen dut, iparraldean ere, antzera gerta daitekela. Beraz, honekin amaitu nahi dut, luzatuko ginateke. Eskerrik asko. Batzuk eman dizkigu, gurutzek zalantzari gabe beste batzuk, eta ziur nago eneko entzundakoan, osatuko dala argazki hori eta fokoa jarriko dugula oraindik era gai gehiagotan. Enekoren aurkezpena egiteko, Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta ikerlaria da, komunikazio graduan, idazlea eta kazetari ohia, besteak beste Euskaldunon egunkarian eta berrian ibilitakoa baita. Eta bere hitzaldiaren izenburua, 18 urteko Euskaldunen kultura jakintzaren eraikuntza. Eta horre planteatu dituen bat galdera, zer egin behar da eta nola, 18 urte betetzen dituzten gaztek Euskal Herriko historiaz, geografiaz eta kulturaz, ezinbesteko gutxiengo batzuk jaso dituztela ziurtatzeko, zer egin dezakete eta egin behar dute hedabideek, nola erabili behar dira gaur egungo hedabide digitalak edota komunikaziorako teknologia berriak, ze beste eragile sartzen dira ekuazioan, Eneko, nahi duzunean. Mila esker gomidapenagatik eta gaur nire hitzaldian nahi nuen pixka bat kurrikulumaren gaia eta hezkuntza arautuaren gaia kontestu zabalago batean kokatu. Azpimarratu behar da, hainbat ikerketa daturen arabera, umeek eta nerabeek askoz denbora gehiago pasatzen dutela gaur egun pantailen aurrean ikasgelan baino. Eta orduan haien eraikuntza identitario hori, eraikuntza kultural hori, ez dela nagusiki ikastetxean izaten, ikastetxeak importantzia handia du, dudarik gabe, baina ez da osagai bakarra. Eta hortik pixkar gaurko nire gogoeta, ez? Eta 18 urteko gazteetan jarri dut arreta, unibertsitatera heltzen diren ikasleetan, nik bederen azken urtetan ikusten dudalako daukaten kultura erreferentzia
daukaten hizkuntzarekiko jarrera ezagutza ez doa zela euskal kurrikulumen amesten dugun edo proiektatzen dugun bide horretatik, ez? Bueno, pixka bat egiten dut, Polek eta Gurutzek aipatu dituzten gauzekin, ez? Orain entzun ditudan guztiak konfirmatuko nituzke, azken hilabetetan, azken urtetan, azken orduetan ikusitako eta bizitako gauzekin, ez? Sartuko orain xehetasunetan eta adibide zehatzetan, ez? Baina bai, zer dakite gaur egun oroak 18 urtekoek Euskal Herriko historiaz? Zer dakite, ze Euskal Lugaldearen ze ikuspegi dute? Non jartzen dituzte mugak? Zein dira beren erreferentzia kulturalak? Musikari dagokionez edo zinemari, aktorei eta beste elementuei buruz. Ze harreman dute bertsolaritzarekin adibidez, edo euskal antzerkiarekin, edo euskal musikariekin. Hori guztia ez, edo telebistarekin, edo youtuberrekin, edo hainbat gauzetan ez. Eta hogazten bagara behiratzen ikusten da batetik Euskal Herriaren mapa mentala daukatena gaur egungo antolaketa administratiboaren araberakoa dela. Ikusten da askoz gehiago dakitela Madrildik datorren kultura referentziez edo Paristik datozen kultura referentziez, Euskal Herri barreneko kultura referentziez baino, ez? Orduan, bueno, kezka batetik abiatzen da galdera hori, ez? Baina, hasieran ejan dutez, ez da bakarrik hezkuntza arautuaren esku izaten alden zerbait. Ze askotan adibidez, hizkuntzaren aldetik. Ba, ikasgelan ikasle bat nahiko isila baldin bada adibidez, jaso dezake hezkuntza euskaraz, baina behar bada zenbat aldiz, zenbat minutu pasa ditu bere bizitzan euskaraz hitz egiten baldin eta klasean isila baldin bada, gelakideekin erdaraz ari baldin bada, gelatik kanpo erdaraz ari bada bakarrik eta etxean eta isialdian bakarrik erdaraz ari baldin bada eta kontsumitzen dituen eduki komunikabide edukiak erdaraz baldin badira. Eta orduan helduko da 18 urtetara, behar bada euskaraz ikasiko du unibertsitatean, edo ez, baina euskararekin daukan lotura hor bukatuko da. Eta hori uste nahiko zenbait tokitan bereziki nahiko orokorra dela, ez? Orduan, bai, euskaraz ikasiko du, baina euskararekiko atxikimendurik gabe eta euskaraz komunikatzeko trebetasunik gabe. Iaz egin genuen ikerketa bat, sare sozialak nola erabiltzen dituzten nerabeek. Eta hor, galderetako bat zen, ze hizkuntzetan erabiltzen dituzten. Eta gehienek, bi herenek, erdaraz erabiltzen dituzte, eta zein da arrazoia, arrazoi gehienik agertzen dena, beren hizkuntza delako. Euskaraz erabiltzen dutenek gehien nagusik ere hori dioten, beren ama hizkuntza delako, edo beren etxeko hizkuntza delako, edo lagun artean hori erabiltzen dutelako. Hori da arrazoi nagusia eta honekin lotuta trebeago daudelako hizkuntza horretan. Euskaraz ari direnek, euskaraz egiten dute trebeago direlako, eta gazteleraz edo frantsesez ari direnek trebeago direlako hizkuntza horretan. Orduan, ikusten da, gero beren bizia beste hizkuntza batean eta beste kultura erreferentzia batzuetan egiten dela, ez? Eta honi lotuta baita ere, zein natural erraten duten gaur egungo 18 urteko gure ikaslek, hemen Espainian, naturala da eta zalantzan jartzea ez dute ulertzen, ez? Beraz, ez da bakarrik eta ez da nagusiki, hau da, euskal kurrikulum horretan eta guk transmititu nahi dugun ezagutza kultural horretan, eta kultura zentzu zabal batean hartuta. Nik uste dut baditugula erronka batzuk, ze kultura transmititu, kulturaren ze ezagutza transmititu, eta kultura horretan sartzen da noski kultura adierazpenak. Musika, bertsolaritza, antzerkia, zinema, artea, hori guztia. Kultura da ere, bizitzeko erabat,
kultura da lugarekiko, ingurumenarekiko, eta bertako lugarekin egindako ekonomia eta produkzioarekiko harremana hori guztia da, ez? Izateko modu bat, eta hori transmititzen segitu behar da, eta hor badago nik uste krisi momentu bat. Lehen azaldu den bezala, ez? Baina hori guztia transmititu behar da. Eta hezkuntza arautua ezin da bakarrik utzi. Jakinez gainera, hezkuntzaren antolaketa gaur egun zatituta dagoela, badago ikastolen eredua hor dago, baina badago publiko etiketa eman zaion beste eredua, eta gainera azken hilabetetan, azken urtetan, errekurrentea den eztabaida hori, ez? Publiko pribatu eta horrek ere sekulako kalte handi egiten ari digu, baina garbi da baita ere, euskal kurrikuluma nonbait berme batzukin transmititzekotan ikastoletan izanen dela, ez? Baina ikastolek dute pisu bat, nahiko handia, baina ez dira iristen ikastetxe guztietara, eta beste ikastetxeen hau da, premia euskal kurrikulumari erantzuteko txikiagoa edo irakasleen arabera izango da, ez? Beraz, aholkune hortaz aparte, nik uste gaur egun paisaia mediatikoa bera ere hurbiletik zaindu behar dela. Ez bakarrik edabide tradizionalak, telebista, egunkariak edo komunikabideen webuneak, horiek ere importanteak dira, eta hor ere nik uste azken urtetan izan dela gibelatze bat, 80ko hamarkadan edo 80ko hamarkadan egiten zenari begira. Egi ikuspegi hori, eguneroko albistegiak begiratzen edo irakurtzen baditugu, egi ikuspegi hori anitz igatu dela. Aski da ikustea, ematen direnean datuak, egunero ematen dira datuak, hortan komunikazio anitz badago, datuek ze egi marrazten duten. Eta hori, mapa horiek, edabidetan egunero agertzen diren mapa horiek, behar bada pasaian pasa zaizkie gazteei, edo ikusi dituzte, edo ez dira konturatu, baina irentsi dituzte, oarkabean, eta mapa horiek ez dira 7 provintzien mapak, ez da Euskal Herriaren ikuspegia, eta mapa horiek erakusten dute herri Espainiaren barneko autonomia bat bezala, edo Frantziaren barneko eskualde bat bezala, eta mapa horiek ari dira barneratzen. Gaur egun 18 urteko gazteak 2003an sortu ziren, kalkuluak ongi egin baldin baditut, eta edabideetan izan den aldaketa mapen eta begien eta transmisio horretan, eta EAE zentrismo horren garapena urte horietan hasi zen indar handiz zabaltzen. Beraz, gaur egun 18 urte dituen batek beti hori ikusi du. Eta orduan, bai, hezkuntza arautuak badauka lan handi bat, baita ere edabidek. Benan ez bakarrik, uste dut gaur egun gazteak beste bide batzutatik da biltzala, eta hoietara joan behar da, gaur egun TikTok, Instagram, YouTube, eta hoietan da biltza asko, eta hor, nik ez dakitze erreferentzia kulturetan da biltzan, baina euskal erreferentziak eta euskara bera guztiz marginala edo ezerezean dago. Eta hor badaude erronka batzuk ere erantzun behar direnak. Baina hezkuntza horretan, nik uste dut, eta nola transmititu euskal kulturaren, eta honekin sartutalen aipatu dudan guztia eta hezkuntza bera, nola transmititu, nik uste dut hor disiplinarteko eta prozesu hibrido batzutarantz jo beharko genukela. Hau da, ez da bakarrik hezkuntza arautuaren esku, ez da bakarrik edabideen esku, ez da bakarrik sare sozialen eta hauen esku, eta irutzen zait sektore bakoitza nahiko bakarrik dagoela. Wikipediak sekulako lana egiten du, euskal wikilariek sekulako lana egiten dute, baina nahiko bakarrik eta horiek zubiak eraiki dituzte hezkuntza arloarekin, ez? Baina alare orokorrean
dagoen lan guztiarekin nahiko bakarrik. Hori da adar bat, eta gero beste hainbat. Zer egin daiteke museoekin, zer egin daiteke turismo sailarekin. Turismoak ze irudi kanpora begira edo kanpokoei begira eraikitzen du irudi hori, baina guk ere irudi hori irensten dugu, gure irudi hortatik bazkatzen gara, ze egiten da, zer egin daiteke elkarrekin. Eta gero teknologien aldetik, nik uste dut teknologien ejonka baita ere ezinbestekoa dela, eta bi arlotan, ejango nuke, bat gurutzeko oraintxe aipatu duena, beraz ez dute errepikatuko, baina azpimarratu bai Googleen kontu hori, uste dut hor ikasi behar dela eta adin txikitik ikasi behar dela, kontuz Googleekin, ikasi informazio fidagarria bilatzen, eta kritikotasun bat eraiki behar da, bestela heltzen dira, eta egia da Googleek eskaintzen duen lehen aurkikuntza hortan gelditzen direla, ez? Eta hor badago garrantzi handia duen arlo bat. Baina beste trampa batzuk ere badauzka, eta adibidez, itzultzaile automatikoen kontua. Baditugu orain teknologiak aukerapen handiak egin ditu hizkuntza batetik euskarara, bereziki gaztelaniatik, inglesetik euskarara itzultzeko, ikasleek horiek ezagutzen dituzte bideo horiek. Baina oraindik ez dute ulertu itzultzen diren testu horiek gainbegiratzeko lan handia eskatzen dutela. Gero eta perfekzionatuagoak dira, baina ez da sekula aski izanen. Eta hor, errexera jotzea ez, edo lan bat egin behar baldin baute, hartu Wikipedia, kopiatu eta holaxe, jarri. Eta itzulpenekin berdin, baina hor, non dago beren garapen pertsonala eta hor dago lan handi bat. Eta bukatzeko, hibridazio eta disiplinarteko horretan, zen nik uste dut hori guztia, orain aipatu dudana ere, kontuan hartu behar dela horretan, baina badago baita ere, teknologia berriekin, adimen artifizialarekin edo errealitate areagotua eta olako gauzekin, uste dut gauza interesgarriak ere egin litezkela gure transmisio hori, kurrikulumeko edukioien transmisioa egiteko. Ze guk ez badugu egiten, beste batzuk egingo dute, hori ez dago dudarik edo egiten ari dira, eta hori jasoko dute YouTubeekin gertatzen den bezala, telebistan indarra duten kateekin gertatzen den bezala, eta abar. Orduan erronkak hor daude, baina nik uste dut laburbiltzeko eta bi hitzez, gai hau sektoren artean hausnartu eta eraiki beharko estrategia bat dela, eta sektore horietan dira. Hezkuntza arautuak, edabideak, eta abar, unibertsitateok ere badugu hor, behar bada bai ikerkuntzan eta bai gidaritzan eta prestakuntzan, etorkizuneko eragileen, irakasleen prestakuntzan lan bat egiteko alde horretatik, ez? Disiplinarteko horretatik eta kulturaren transmisioaren zentzu zabal hori eraikitzetik. Piskat gaur, mezu horrekin joan nahi nuen, ez? Eta zein importantea den egitik egitea, zeren eta euskaraz egin liteke beste egi proiektu bat. Eta egun hauetako gaurkotasuneko gai bat heldu nahiko nioke. Ez dakit, behar gero galderetan pentsatu zenuen galdera egitea, baina ze pasatu den Frantziako Konstituzio Kontseiluak hartu duen erabaki horrekin, ez? Euskara Frantziak ematen ditu muga asko, baina beste gauza asko oraindik erabat arautu gabe izaten direnean, arautu gabe diren gauzak egin litezke, baina ja behin arautzen direnean debekuak ezartzen dira askotan, ez? Eta debekuak daudenean, edo kontseilu Frantziako Konstituzioan zehazten direnean zenbait gauza, nahikoa da norbait administrazio auzitegira joatea, ikastola bat obraren finantziazioa geldiarazteko. Orain behar nahikoa izango litzateke norbait administrazio auzitegira joatea sehaskak dauzkan hitzarmenak zalantzan jartzeko, ez? Eta orain eztabaida da ea Frantziako Konstituzioa aldatu eta islatzen duena kontu honek da
Frantziak onartuko ditu hizkuntza gutxituak anekdotikoak diren bitartean. Eta hortik gora ez ditu onartuko. Eta onartzen baldin baditu izanen litzateke euskaraz saltzeko Frantzia ze polita den eta Euskal Herria Frantziaren parte bat dela, ez? Orduan, holakotan, bai, konturatu behar gara, ohartu behar gara, menperatutako herri bat izaten segitzen dugula, eta agintzen dutenak menperatzaileak direla, eta orduan kurrikulumak idazten dituztenak, produzitzen dutenak, eduki guztia, direla, hain xuxen, gure hizkuntzaren eta gure kulturaren desagertzea edo anekdotikoa bilakatzea bilatzen duten eragileak, ez? Hor dugu gure beste mehatxua. Eskerrik askoneko, zalantzarik gabe jarri digu fokoa, bai erronketan, bai zailtasunetan, bai oztopoetan, zuen arteko ekarpenik egineko bazenute oraintxe daukera, bai, Gurutzezu? Izan dute aipatzeko, baina, harira dator zurekin. Frantzian inmersioari eman diote ogurra. Inmersioa izan da gure ardatza euskalduntzeko. Eta alde hortatik egurra hor dator, oso abila da. Baina beste alde batetik, eta uste dute hegoaldean batez ere, inmersioaren zentzua aldatu egin dela. Lehen, 3 ume erdaldun, 8 euskaldunen artean, inmersioa egiten zen da euskara ikasten zuten. Baina orain, 8 ume erdaldun edo eleanitzak diren talde baten, 3 ume euskaldun sartu ezkero, inmersioa alderantzizkoa da. Eta hori gertatzen ari da. Hori gertatzen ari da egunero. Beraz, nik uste dut gai honetaz, aparteko eztabaida eta apartako azterketa bat egin beharko dela, zirrikitua bilatzeko nundik urten, ze gaiak merezi du. Ekarpena, aldala. Amaieren esan dunarekin, nik uste dut, jokatu behar dugula, apur bat, norantza. Zain dute, kezkak ditugu, arazoa daude, zain dute, organizkadariko amia bat, aukera, mehatzuak, eta iruditzen zait, hori, ez dela bakarrik eskuntzak, zain dute, eskuntzak, kasuanetan, Euskal Herriko Ikastolek jarri dute maila, gaia mai gainean, baina aratago duan zerbait da. Eta nik uste dute, eztabaida hau partekatu behar dela beste, alegia eskuntzako beste sektoreekin, irakasleekin, gehi gero eneko gaipatu dituen beste, direla dabideak, direla iruditzen zerelako, aukera bezala ikusi behar da, erronka bezala ikusi behar da, baina egia da gainera etortzen ari zaigula. Lehenik kezka gaipatu ditugunean, gaitasuna direla, referentzia direla, ez da ikuspegi katastrofiz, eta ez da gutxiagorik ere, baina bai benetan, oain dela momentua, oain izan daitekela momentua, behingoz, honi behar bezala, erantzuden hasteko, estrategia partekatuak, informazio trukeak, kezka trukeak, eta benetan hor ditugulako, nire ustez herri honetan, eztabaidak hor daude, ez bezetoki batzuetan. Hor kokatu behar ditugu eztabaidak. Pixkate itxiera emate aldera, nik hor irudi bat dago gure atzean, 2 umetxo dira, badoa zaunditzen, eta seguruenik zai daude, guk helduok zer egingote dugun euskal kurrikulumaren inguruan, gai izangote garen, ere merezi duten jakintza, euskal kulturarekin lotutako jakintza hori emateko. Itxaropentsu izan daitezke, pixkati izteko, bakoitzari interbentzio bat. Beti esan az positibo, eta esentzu, ribitzen zaite, gure komunitateak jakin izan duela, badakiela, erronkak, diferenteak direla, eta bidea ez dela reza, behanik ez da kazalantzarik, zeute komunitatea beti izan duelako gaitasuna. Egin behar da, iruditzen zait horregatik, momentu honetan, gai hau maigaineratzea badela, lehen urraz bat, oen kontua da, aber guztion artean irten bideak aurkitzen ditugu. Ordan, zalantzabarik bai. Urte? Jaiotzen diren.
Bilbo handian jaioskero, klase sozialetik begiratuta, segun eta eskolatara doazen, eta nun gizarteratuko diren, bai edo ez. Eta beste herri txikietan ez dut uste arazorik egongo danik, eta ikastola giroetan bez, uste dut lortuko dela. Baina ni beti kezkatu izan nau Txilardegik esaten zuen gauza bat, eta da, Aragoi inguruan da Euskara galduzala eta esaten zuen Euskara galduzala irlak osatuz. Irletan banatu eta gero irla bakoitza da desagertzen joan, ez? Eta ezetedan gure egoera orain horren antzekoa. Ni ez naz oso baikorra, naiz eta gureko neuken. Ni ere enaiz oso baikorra. Eta iglen metafora erabat bat egiten togekin, nik ere kezka hori badaukat. Eta hori, Ipar Euskal Herritik pixkat begiratuko dut, ez, askotan, edo Baiona bezalako leku batetik, nun Euskalduna erabat itoa den, ahotz sentitzen den han, eta orduan elkartu behar dira, pixkat talde sentsazio bat izateko, baina zein zaila den, ez, eta honi ere erantzun bat eman behar diogu, nahi dute saiestu behar dugu irlen uarteen egoera hori. Nik konparatuko nuke izotz zatiekin, ez, izotz zati bat epelaren erdian, izotz zati txiki bat, epemotzen urtuko da, izotz zati guztiak elkarrekin konektatuta baldin bat egiten badute, iraun dezake gehiago, ez, orduan, hortatik badugu gure egiaren desartikulazio hori arriskua da epemotzean Euskal komunitateak gutxiengoan diren tokietan, eta epe luzean bestentzat ere, ez. Eta gero kurrikulumaren beste arrisku bat da, nahi ala ez, hor dago baxoa aipatzen da, ez, selektibitatea aipatzen da, eta hor daude ate importante batzuk gero heldu aroan sartzeko, unibertsitateko saltoa egiteko, eta ate hori gainditu nahi baldin bada, ate hori zeharkatu nahi baldin bada, hor tarako ikasi behar dena legez Frantziak eta Espainiak jartzen dute. Eta horrek sortzen ditu mugak eta buruko minak borondate handiarekin ari diren irakaslentzat, ez? Batzuk kurrikulum ofizialera eta azterketak eskatzen duenera mugatuko dira asko, eta beste batzuk bilatzen dituzte, akrobaziak egiten dituzte, non aurkituko duten orduren bat beste eduki horiek sartzeko, ez? Eta hor da, nik uste dut irakasle horiek militantzia lan bat egiten dutela ikaragarria. Orduan, bukaerako azterketa horren edukien kontrolik ez daukagun bitartean, erresistentzian egongo gara, baina erresistentzia horretan mehatxu asko hori auge egin behar diogu. Bukatze aldera egingo dugu, eskerrik asko, bene-benetan, etorri izanagatik, ekarpenengatik, jasota gelditzen dira, eta hortxe gordeko ditugu. Gainera, dakizuenez, ikastolen elkarteko webunean, zein YouTube kanalean egongo da hitzaldia, ikusi nahi duen orok berriro ikusteko, eta besterik ez, eskerrik asko, eta debateak jarraitu dezala, hemen ez da ezer bukatzen. Eskerrik asko.